talde ditugunez, gurea da bat. Eta, hasiko gara nengo banatzen paper bat gurean. Kubo urdinera papera eta kartoia bota behar da. Alde baten marrazten baduzu bestea berrerabil. Nola saldu papera? Papera indakon fabrikatak izartzen dute kamion horietan eta eramaten dute dendatan. Eta dendatan, bosteuneko paketeko hartzen dute, eta gero, adibidez bosteuneko paketeko bosteundutan irasatzen dute. Gainera, errefusa kubo grisa da. Orduan gauza guzti errefusiko kubo grisa da. Errefusik hartzen die beste zirkuito guztik birziklatzeko. Eta guain galdera. Buruzko zertxo bat ikasi dugu. Eta adi egon zari bukaren galdera gatzen. Nola ziklatzen da gehien? Alemanian ziklatzen da gehien. Euskal Herri, eta gero Euskal Herri konparauta Araba gehien eta Bizkaia gutxi. Natura. Eskerrik asko guztioi adi egotea badu. Eta guain bat plastiko eskotateko gauza batzuk eskrema. Botatzen den plastiko bat. Zoi. Edaripotea, kontserbapotea, jogun, estantokoak, esneputeak, poltsak, Gauza asko. eta Nora botatzen da? Noa? Zer ez da botatzen? CD-ak, DVD-ak, VHS izeneko gauza batzuk, elektro baino txiki, eskuila, jostailu, boligrafo, eta blako gauza. Eta gero barrun sartu genian dut, eta gero hemen egongo dien, eta ingo zuen hartu, eta hemen egongo dien bikono, eta zuek kono eman bazko diozue buelta bat, eta hurrengoen pasagarko diozue. Sortu da? Venga, hirugarren jolasa. Boroak? orain, gero botoiarekin